Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Zer moduz joan da asteburua? Batzuk Bilbon ibilaldia ospatzen, besteak Nafarroarenan eskupilotako buruz burukoaren finala ikusten, ziur denei gogorre egiten ari zaizuela astelena. Edo agian, ezin izan duzuel horik egin ilargiari begira egon zaretelako. Izan ere, ilargi urdinaz gozatzeko aukera izan dugu. Urdina izenez ez baitu kolore hori. Terminoa hilabete natural berean gertatzen den bigarren hilbetea deskribatzeko erabiltzen da. Kontua da Bizpahiru urtean behin, egutegian ilargi bete gehigarri bat sartzen dela. Horixe gertatu da hain zuzen ere maiatzean. Lehenengo hilbetea hilaren batean izan zen eta bigarrena bart hilaren 31an. Blue moon, you saw me standing alone, without a dream in my heart, without a love of my own. Blue moon, you knew... Hori, ez dela urdina izan, baina hala ere gauean ikusi ahal izan dugunak baduela zerbait berezia. 2026ko ilargi urdin bakarra izateaz gain, mikro ilargi batekin bat etorri da. Hainbat urtetan berriro errepikatuko ez den kombinazio nahiko arraroa. Horregatik esaten dute ingelesez once in a blue moon, oso noizbehinka gertatzen diren gertakizunak deskribatzeko. Eta horregatik daude Blue Moon izeneko hainbeste abesti. Entzun dugun Frank Sinatrarena, edo Elvis Presleyrena, edo Billie Holidayena, edo Nat King Colena, edo berriena Zara Larsonena. Kiss me in the dark, tell me I look beautiful underneath the stars. Head on your chest, that's my favorite part. Don't we look beautiful underneath the stars? Shine on me, kiss me in the dark, tell me I look beautiful underneath the stars. Head on your chest, that's my favorite part. Don't we look beautiful? We've been laying in the grass like young lovers in a past life. Beauty mark on your forehead, handprints on my... Begira, nien naiz ilargira begira egon, baina ez dut ondolo egin. Eta beraz kafea behar dut, baina gaur kafe esne hartuko dugu. Esnearen mundu eguna baita. Nekazaritza eta elikadurarako Nazio Batuen erakundeak FAOk aldarrikatu zuen egun hau batik bat esnearen kontsuma sustatzeko. Guk esne saltzaileak zoriontzeko aprotxatuko dugu. Esnearen eguna da, bai, baina are garrantzitsuagoa, gaur ekaineko lehenengo eguna da. Hilabete berri baten hasiera, badator udara. Akordatzen ez txikitan, oraindik lotan nintzela, aita goizeko bostetan, beia jezten hasten zela, ama onduan zeukala, amak laguntzen zuela, etxez etxe aritzeko, esne saltzaile bezala. Bai badator udara eta gaur hasiko da bainu denboraldia ofizialki Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, hala ere lau eremutan, Lasaren Asengetxon, Toinan, Sokarrietan, Karraspio Txikin, Mendexan eta Portu Txikin Zierbenan ez dira ezarritako kalitate irizpideak bete eta beraz ez bainatzeko gomendio egin du Osasun Sailak. Azpimarratzekoa da, 21 hondartzak bat egingo dutela aurten kerik gabeko guneak izeneko ekimenarekin, bertan ez erretzea eta ez bapeatzea eskatzen da. Neurri honen helburua herritarrak tabakoaren ketik babestea eta hondartzak garbiagoak eta iraunkorragoak izatea da, hondakinak murriztuz eta ingurumenaren kalitatea hobetuz. Eta Donostikoa, bozgorailuak erabiltzea galarazi dute. Ara? Gozamen kolektibo lasai eta errespetuzkoa bultzatu asmoz, udaletik esan dute gure hondartzan esentzia berreskuratu nahi dutela. Itsasoa entzutea, inguruaz gozatzea eta errespetuzko bizikidetza izatea. Entzun dezagun bada.
Pentsatzen nuen beste zerbait jarriko zen igula inoz, eta egit olatu buruzko abesti bat, edo, la pixagura sartuko zaite. Baizu, jarriko dizute, olatu buruzko abesti asko daude. Untzaren olatu bat, kentzazpiren olatu zolatu, gozategiren olatu berria, olatu berri, esianen olatu berdea. Ez inigo baino, badago bat gaztelaniaz oso famatua dena, bereziki ezaguna dena. Gaztelaniaz? Bai, como una ola. Mama. Gaurko egune ez duela 20 urte zendu zen Rocío Jurado, Espainiar abeslari eta aktore bat izan zen, nagusiki andaluziar koplan eta flamenkoan espezializatua. 20. mendeko emakumezko ahotsik onenaren saria eman zioten 2000. urtean New York irian. Bueno, orduan hau onintzen beitaren omenez, noiz beit esan baitu bertsolariak Rocío Juradoren oso zalea dela. Grabé tu nombre en mi barca, me hice por ti marinero, para cruzar los mares, surcando los deseos. Fui tan feliz en tus brazos, fui tan feliz en tu puerto. Hondartzak eta bozgorailuak Rocío Juradorekin nastuta, anedota azkar bat. Behin, bolei munduko txapelketa batean, Zurriolako hondartzan, speaker kanariar bati etzaion beste zerroberik okurritu, como una ola jarri eta Donostiari eskatzea baino, vamos a bailar con la más grande. Eta jende eserita batzuk txistuka, bastantego momentu grazioso izan zen. De espuma blanca y rumor de caracola. Itxaso eta olatu azari garela Euskal Arrantzalei omenaldi egin diete asteburuan Kanadan Red Bayen badia hori Kanadar Labrador penintsulan dagoen aztarnategi historikoa da. UNESCOk gizateriaren ondare izendatu zuena. 16. mendean izan zen hau eta Euskal Herriko balezaleen gune garrantzitsua izan zen. Labradorreko kostaldeko puntu horretan euskal presentzia izandako gutxinez 21 puntu identifikatu dituzte. Red Bayko gune historikoan bale arrantzaren inguruan sortutako interpretazio zentroan, naiz inguruan diren kokagunetan jatorrizko euskal artefaktuak eta aztarnak bisitatu daitezke, baita txalupa zaharberritu bat edota olioa ekoizteko labeen aztarnak. Bertan ondoratu zen San Juan baleontzia. Horregatik da hain zirraragarria Albaolako proiektua. San Juan ontziak 16. mendeko euskal baleontziaren erreplikak aro berri bati egin zion azaroan. Lehorreko eraikuntza fasea amaitu ostean. 2014an hasi ziren eraikuntza lanak eta Ternuarako bidaia 2027ko udan programatu dute. Mila bederatzireun da lehenengo urtean, maiatzaren 14. egunian, Orioko herriko barraren aurrian, balia agertu zan behatzik aldian. Nik gustora abiatuko nuke oraintxe barku bidezko bidaia bat, baina saio bat egin behar du eta hobe portuan geratzen bagara. Marinel ederrak ditugu gainera. Nekane Larrañaga etorriko da martxa izeneko proiektu berria hitz egitera. Gaietak, kafea eta komunitatea nola elkartu diren ezagutzeko. Lander Kornagok Michelin izarraz eta izar berdearen desagerpena hitz egingo digu. Eta noski, puripurian tartean, telesail eta pelikulen gomendioak ekarriko dizkizuegu. Bueno, dena pres badugu, hasteko moduan gara, ezta? Alaxe beharko du. Entzuleok ekainak bat du gaur lehena eta aste lehena da. Bizitzari berrekintzeko egun ezin aproposagoa. Ongitorri guztioi bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok June Romatet Ibarguren egunon. Egunon. Eta zuekin entzuleok Xabi Arrieta González egunon. Egunon. Zuekin Noa Gaztañago Jarbide egunon. Egunon. Eta Eneko Iturbe Otamendi ere gurean daukagu egunon. Egunon. Goiuri Zeizarandia ondo? Ondo. Entzuleok izketan ari zeizuena, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1985 du. Goizak 10:16 minutu, ekainak bakarra, gusei, urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan. Ongietorri guztioi, naiz irratian zarete bai, bigarren kafean.
aurkitu gea hainbatetan, agian beste bizitza batean. Esan digute dena dela sorginkeria. Ba, hementxe apirilaren erdialdean kaleratu zuen Eiderrek sorginkeria eta guk kantu honekin abiatuko dugu gaurkoa eta noski maite duten tartearekin, baina txataia martxan daukagu. Egunon badatorru da eta herriko festak eta oporrak. Nire maite duta da, larun batean ze horea sari bat jasotzea antzerkiaren 2. saria. Zorionak guztiei. Zederra Juneren tarta. Hori Gorkak idatzi du. Bai. Instagramen igoz jarri zuelako argazki bat Junek. Pastel batena. Noiz bukatuko da denboraldia, 26an? Ba, ez Gorka. Esango nuke uztailaren 3an, turra abiatu bezperan. Xabiren kamiseta eharra! Xabi da oso Peter of the Iron, ez nola izango zan itzulpena? Iron. Iron Spitter. Zen Iron altzairu azala. Ez, Iron Burni izango da. Stainless Steel hori da. So, Peter of the Iron, deituko zaitu. Peter of the Iron. Txiste ulertzen ez zuten entzat. Pedro del Hierro markako kamiseta bat dauka Xabik jantzita. Eta orduan Pedro del Hierro, Irons Peter. Bai. Itzulpena. Zela, Peter Ansorena Mirri, Peter Ansorena Pedro Sánchez. Zetik? Ansorena Sánchez da. Ah, bai? Bai. Ui, lehenengo notizia. Joder. Ba, Peter of the Ironen kamiseta aipatzen ari da Gorka, eta bizkarrean, zer dio? Bizkarrakoa. Ez dauka zer bizkarra. Inigo prakamotzetan, bai, puntu batean nago, nun berriz ere praka luzea jartzeak perez alatzen maten didan. Gaur konturatu nahize freskitu egin zezakela goizean, baina... Goiurin... Lanak dauzkagun, ze orain arte gure dantza kritikatzen zuten, eta orain dantzatik janzkerara igaro dira mentxatean, eta orain gure arropa zalantzan gartzen dute, Goiuri, noiz aterako da San Juanetako programa, Gorka, Tolosak, asteburu honetan eman duen kakarekin herri honek, 37.000 kontzertu musikari nota kale jira eta soinu froga egon ezpadira, ez da bat bera ere egon, beraz, uste dute, egun batzu behar ditugula. Txoritxo batek esan dit, makinak daudela, zakatun, tope imprimatzen, egitaragoa. Zakatun. Hemen ulertzen. Nire nintzen ulertzen. Zakatun. Zakatun onomatopeia da. Zakatu, imprimategiek ez dute zakatun egiten. Zakatun. Bai da, pixkat, hori izango zan, Bari ba, zakatun egiten dute. Nik komiki batean jarriko zen efektua imprentaren hori izango zela, ez? Zakatun. Bai, jazta. Ze ona, asko gustatu zei zakatun hori, Wow, igual nire maite duta da zakatun, entzuleok. Baina Junior Romateti barguren, zein da zure maite duta? Ba, nire dut maite dut asko, baino denak txarrak tapatu ditu gauza txar edo pare batek edo uste dut justu horeretaz asko entzun dezutela azkeneko egunetan albistegietan eta toki gehiagotan egia da zirko bat bihurtu dela hau guztia badagoelako, eraso ezberdinak eman dira, pertsona ezberdinak egindakoak eta salatu dena publikoki bakarra bada ere, medio askok erabaki dute salatu ez beharreko edo, zerbaitengatik oraindik publiko egin gabe zegoen eraso bat ere argitaratzea, non eskatu zen eta eskatu zuten erasotuek babes bat eta isiltasuna mantentzeko gai horren inguruan, pertsona famatuak tartean daudenean badakigu medio askorentzat zirkoa egiteko eta haien salmentak igotzeko aukera bikaina izaten dela, eta ez hori bakarrik politika egiteko erabiltzen dela hau, ze gai guztiak argitaratu dira politika kasuak medio, baina maite ez dut honen muinean badago ez, beti bezala erasoak ematen direla, gure herrian erasotzaile bat atera da, edo, bintzat salatua izan da, bertso eskolan, adin txikikoekin lanean ari zen pertsona bat, non bere botere eta erreferentzialtasuna erabiltzen zuen eraso ezberdinak egiteko, eta
honek guztiak badauka maite dut bat, eta da maite dudala gure herrian mugimendu feministak daukan erreferentzialtasuna, maite dut jendeak eukitzea aukera mugimendu feminista horretara joateko eta erosotasun batetik salatzeko, badakitelako babestuak izango direla, maite dut jakitea eta hor gertu ibili naizelako aste honetan zeren gaizki pasa duten mugimendu feministako pertsona hauek beste batzuek ezain gaizki pasa alizateko eta babestuak sentitu daitezen, eta maite dut gure herriak erantzun bat eman duela. Maite dut ikustea plaza beteta, erasotzaile hauek salatzeko eta haien tokiak, haiei tokiak entzeko. Beraz horixe da gaur daukadana esateko. Ibiltari esere zaitez, nire magalean badut historio. Xabi Arrieta, zein da zure maite duta? Ba, nik ere maite dut ez badaukat. Futbolarekin dago luta, baina ez da arlo... Ez da fifea. Ez. Ados, ondo. Larumatean joan ginen Championseko partia ikustea, partia txarranetan. Eta... Zinen partida barkatu? Championseko finala. Eta hurrengo egunean, gau bertan aterazian irudiak, atzo amarekin komentatzen aitu nintzen, gauean, arratsaldean, ikusi da Pariseko Torre Eiffel inguruan eta Eliseo zelaitan, jendea Harry Potterren egiten, su artifizialekin, kotxeak erreta, kale guztiako kristalak hautsita, eta amarekin ari nintzela, aterazan, Frantziako barne ministroa, esaten, kasu aislatuak zirela, edo ez zela hainbesterako gertatu zena, eta atera dituzten zifrak dira 800 atxilotu, o 800, lareun atxilotu eta beste lareun identifikatuta, ez dakit tildako bat atera den, pareta baten kontra jota eta hor geldituta, zaurituak ebai, eta amarekin nintzen nuen azan, nola aldu atera gobernuan dagoen batek, esaten kasu aislatu bat dala, edo ez dala oso garrantzitsua, aurreko urtean berdina gertatu zen, ez? PSG irazizun finala, eta estenak berdina zen kotxeak erreta, kotxeak teiatu gabe, kristalak hautsita, ruedak egan, jendea poliziaren kontra aurkitzen zuten zakarrontzi guztiak botaka, Harry Potterren egiten, Nikola deskribatzen ez da, hartu... Ez da gina esplikatzen da. Bai, dia, su artifizial batzuk, barita bengala antzeko batzuk. Barita batzuk eta impultsoarekin ateratzen dira, poliziai bata bestean 2 metrota Harry Potterren egiten. Barita hartu, sua bota, eta hola, hautsi eta hor, botereko pertsona bat esaten kasu aislatuak dira eta 800 atxilotu, oso aislatua ezin duzan. Garbi dago. Naupsia flipatzen zenteratu berri naiz Championseko finala jokatu dela. Eta... irabazi du PSG, irabazi dio esan PSG-na ikusi dut, irudi batzuk ikusi dut, Georgian Tbilisin izandako istilu batzuenak eta Euskal Kazetariren batek elkarbanatu ditu gainera. Esan ez, baina zer da hau ez, eta flipatu nun, sartu nintzen, eta komentaretan segituan zegoen jendea azaltzen, hau ez da Paris, baina antzeko irudiak edo baten bat bintzen. Edo kerrauak ikusi izan dira, eta ikusi nituen atzo gau ez. Baina nire buruan etzen lotura egin Champions finala jokatu izan zen horrekin, egia esan. Maite dut, asteburu hontan, kontzertuz kontzertu, ibiltzea egokitu zaidala, eta naizela pixkat munduaz gehiegi enteratu, eta batzutan gauza hona da, egia esan. Kontrasanak sortzen dizkit, gaurkotasunaren azken orduko horren nolabait jabe edo konstiente izateak eta ez izatearen arteko oreka horrek, baina bai, nahiko asteburu intensoa izan da. Eta hori, musika jotzen, soinu teknikari lanak egiten, musikari gazteekin, musikari helduagoekin, lagunekin, jotzen, esan ezinekin, entzuten ari garen amaterrarekin jotzen aritu nintzen larun batean, lehenengoz eta pixkat horrela joan etorriko bidei modura edo. Eta gustoko ditut horrelako asteburuak, baina bereziki gustoko dut asteburuak itsasoan amaitzea, eta atzo pirau hartuta joan nintzen horiora, eta antxeateran nintzen itsasora, Ilunabarra ikustera, eta hor pixkat dendenak bere toki hartu eta bere pake hartzen duen momentu horretan, asteburuak benetan iruditzen zaizkite ederrak, eta hori da. Momentuz nire maite dut, akaso oraindik besteren bat izango dut, eta maite dut horri lotuta, ez enteratzea gauzetaz,
bai ibili nintzen atzo Kolonbiako lagun asko ditudalako, eta politikan militatzen duen jendea, eta Kolonbiako hauteskunden lehen itzuli hori jarraitzen, ultraeskuinaren eta ezkerraren arteko talka horretan, gauzak nola gertatzen ari ziren, eta bigarren itzulian ikusi beharko da, argia edo iluna bihurtzen den Kolonbia, baina beste gauza askotaz behintzaten naiz enteratu, eta esango dut maite duta dela. No, azina zure maite duta. Por cierto, asko gustatzen zait, gure nola dituko diegu, hiru gaztei, ez da egiten... Ane Teresa eta Helene. Bastante, Peter of the Iron, Lacoste, datoz. Hauek, la dotore jantzen dira. Bai. Irratira. Esango nuke. Baina, gustatzen zait Lacoste jertxi hori, Gorkak esateko, ze arropa polita. Asko pentsatu behar da, honea tortzeko, Kamarak daude, gainera, bai. Osea, juzgado ez laukaula. Andreu Buenafuente eta Alberto Romerok daukaten irratsaioan behin aipatu zuten, beraiek irratiaren munduan sartu zirela itxura ez zaintzagatik. Eta orain bihurtu dela, orain irratsaio guztietan kamerak eta streaming bidez emititzen direla, eta orain ja galdu egin duela xarma hori, eta orain ezin dela kulerotan joan irratia. Ni praktikak irratian egiteko eskatu nuen nuelako kamera baten aurrean jarri nahi, eta ona iritsi nintzen. Bueno, ona bota zituzten. Ona bota ninduten. Maite zaitugu, Maite Bidarte irratitik aratagoko bere bizitza berri horretan maitatzen jarraitzen dugu, baina Maite Bidartek esan zuen, pandemia, petardau bidaliate praktika egitera, igual, Tolosara bidaliko dutan seguro, kaso egingo diotela gehiago, eta... Iritsi eta, kamera tal, venga, gaina momentu hortan ordenagailuko kamaretik, bai. Kafe hartzera joan ginen, berriro joan ez garen kafetegi batera. Benetan? Egun hori izan zen lehenengo eta azkena. Zin izan zen, entzulek ez dut ezagutuko, baina jak kuriosia ez nik. Usturre. Enuke jakingo joaten berriro. Tolosako alde. Berriro, zu bazinen. Ez zegoen. Haine guen. Bueno, azina zure maite duta. Larun baten nire lagun bat graduatu zen, tuteran, eta horreagun ginen kuadriako asko egia zen. Lehenengo aldia tutera guten itzara, baina nik uste azkena baita. Ui, uzurre kafetegira bezala. Ez zegu gustatu gehi. Ez, nire lagunan graduazio ondo. Ez, nire lagunak abizatu zigun, tutera... Zer ikasi du? Bakarrik fizioa. Bueno, eta ingenieritza bat. Bai, bakarrik bi daude, eta horregon ginen. Ondo egia zan guztoa, nire laguna superpozik egon zan. Eta, lehenengoa, baina guain aurten bastante graduatzega. Eta guztu egon ginen, ondo. Aizoina, tutera galde zarra ederraskoa da? Bai, baina... Nire arrebazta etxea bultatzen, tuteratik. Handago ikasten? Fisio ikasten dago. Ara? Eta ez da bultatzen. Bai. Bueno, orduan ikastu batzu gustora, eta bestak ezain beste. Ez dago zegei, baina ondo dago. Igual ikasteko. Ez dakit, enaiz gun. Etara joan probatin bazu. Bisitan? Zure bisitan. Joaten ginen. Ni aurra nintzela, bai, ez. Ez? Bueno, bai, segun... Guazte burunean gara, bero asko indigu. Segun zure gorputza ze temperatura da bituta don. Bero da, edo ez. No. Ez da? Ezakit. Juneziatik jartzen zorpegi. Konversazioa, maravillosa. Ego dira, tuterako entzuleak, hauek zelotxagabeak diren. Nik benetan, polita dela esango nuke, oso ondo jaten dela tuteran, baino arkitektonikoki eta historikoki ikaragarrizko ondarea duena gainera, eta igual gune ez oso euskalduna izan da ere euskeraren aldeko borrokan mikrokosmos bat edo taldetxo batzuk badituenak eta lan handia egiten dutenak ez euskeraren alde bertan, beraz zagit, hemendik tuteratik entzuten gaituzten entzate besarka da handi bat, eta nik uste dut enaizela tuteran egon igual 4 urte, baino, nahi du Juan, oso ondo bazkaldunen azkenekoz bertan eta oso buelta politin genuen. Bai, nik tuteran hon nintzena 5 edo 6 urte izango dira Juri. Nik esan behar dizut hori. Bai, zuk gogoratu beharko zenuke, nik noiz egon naizen tuteran. 2021 izango zen? Bai. 5 urte, ondori naiz. Eta egia esan urduztik naiz egon, baina baditutan lagunak eta joan beharko dut bisitan. Bai, ni ere ez dakit noiztik naizen izan zeguk. Gu genuen tutera ondoko herri txiki batean etxea, gure familiak, eta orduan udararo joaten ginen ara, baina egia esan, etxe hoi saldu zen, eta badagoneko ez geha juten, eta egia esan
Bai, bain pentsatzen jarrita nire aspaldien ezela junta, igual, inbarko dugu ginigo. Eskapadatxo bat inbarko dugu. Beraneanteak, Hortxe, elkarrekin. Oso ondo. Oso polita. Zina zure maite dutan, Eko? Ba, bira, nire maite duta da, ostiralen, kuadriakoak geratu ginen, bila honako plazan, bueno, askotan bezala, eta, lagun bat Erasmusen zegoen, eta, karo, gu pentsatzen genuen datorren astean itzultzen zela, eta batean ostiralean agertu zen, gurekin, eta esan genuen, zuk zeitezu hemen. Ez altzinen datorren aste multatzen, eta ez, ni aste honetan multatzen izan. Eta hori, maite dut, espero ez genuenean, itzule egin dela. De polita, jo, txe guai. Argizpia sartzean, kafe bat eta musika ona. Goiuri zeiza, Arandia. Bai. Zein zure maite duta? Bueno, nire maite duta. Da, aurrekoan entzun nuen maitasuna dela eragozpen txiki asko elkarrekin, ez? Eta horrela esan da, ez badiru diezuela zentzurik, baina, bueno, pertsona batek aipatzen zuen, psikologo batek aipatzen zuen, benetan maitasuna erakusten diozula, egian zure lagun bati, goizeko 6etan bere bila aeroportura juten zarenean, ez? Edo etxe zaldatu behar duenean eta joaten zarenean laguntzera, horixe, liburuak etxe batetik bestera eramaten, ez? Eta horre erakusten dela maitasuna eta egin behar direla horrelakoak, ez? Gerozuk ordainetan ere, komunitatea eraiki nahi baduzu eta komunitate sentsazio eduki nahi baduzu, egin behar direlako gaizki datorzkigun gauzak. Gogorik ez daukat juneren etxera joan eta ez da egiten kiloko ohe bat hartu eta beste etxera eramateko, ez da plan ze guaia, eta ez da norbaitek esango lizuke zein bidia, orain muebleak mugitzera joan behartzarete eskairatatik gora eta bera, baino naiz eta ez izan gustoko plan bat, egiten duzu eta horrela komunitatea eraikitzen zaz, ez? Eta asko gustatu zitzaidan ideia hori, egin behar ditugula gauzak lagunengatik naiz eta ez izan, gehien gustatzen zaigun plana edo erosoena edo dana dalakoa, ez? Eta horrela eraikitzen dela komunitatea eta nik aitortu behar dut eta hori bada maite duta, iruditzen zaidala komunitate eder bat daukadala inguruan eta horrelako gauzetarako ni prest nagoen bezalaxe, jende asko dagoela prest ni laguntzeko. Eta zer gertatu zitzaidan atzo? Nik joan behar nuela Donostira, joan behar nuela ordu jakin baterako, eta orduan pentsatu nuela, goiza joan zen hankatzora jarri zen, eta orduan pentsatu nuen, garraio publikoz ez naiz iristen, han egon behar dudan ordurako. Orduan taksi bat hartuko dut. Eta orduan joan nintzen taksi geltokira. Eta ez zegoen taksirik. Eta deitu nuen zenbakira eta ez zidaten hartu. Eta deitu nuen beste kontaktu betera eta esan zidan taxi gidariak ez zegoela Tolosan eta behartzuela oraindik 2 ordu bueltatzeko eta Eta nik Donostira joan behar nuen eta han zer gertatu zen? Batean agertu zela furgoneta bat 2 piraguekin gainean eta esan nuela, Inigo, eta piraguekin badago agian kostaldera joango da eta agian kostaldera badoa Agian suertez Donostira da. Agian Donostira da. Eta esan nion, Inigo, nora zoaz eta entzan zidan, hemen taberna ontara. Eta pentsatu nuen, eta zeba, eta eske Donostira joan behar dut, eta naiz iristen trenez, eta ez dakiz zer, eta esan zidan. Tori giltzak, eta hartu nire kotxea, eta gero karriko duzu bueltan, eta esan nuen, sorte auki dudana, eta Orduan, aprobetxatu nahi nun tartea, Inigo zuri izkerrak emateko baita. Zango izu gozate, since 1985, saving lives. Bestia. Ados. Fijatorela. Orain ere. Egia da, Inigo kaskotan soluzionatzen dizkigula gauzak, bai esan da. Zure etxeko mudantza, barne. Esan behar, zenbat etxe aldatzeuki dituzu eta... Eta zenbatetan egon nahi zen ni denetan. Ez, denetan ez. Bueno, ezagutzen zaitu denetik izan dituzun denetan. Ez da ere. Ez? Goiure, baina gehienetan bai. Etxe aldatze guztietako batean behintzat egonda paibot momentua. Bai. Egonda? Bai. Zara paibot momentua?
Da Friendsi erreferentzia. Eskailerak igotzen Friendsen badago telesailean estena bat, sofa bat igo nahi dute Rosen etxera, ez? Bai, esango nuke baiez. Eta eskailetatik igo behar dute, eta angulok eta ez dute ematen. Eskailetatik gora sofa handiegia da, eta orduan biratzeko orduan, eta arazak dauzkate, eta orduan estena oso graziosoa paibot oiukatzen hasten dela Ros eta denak esarratu egiten dira berarekin. Entzuleok, gure maituten tarte uste dut, bukatutzat eman behar dugula, eta Lander Kornagori toki egin behar digula. Beraz, Xabi, Noa eta Eneko, batzui gero arte, bestei bihar arte, bestei ondo izan, bizitzan. Ikusi arte. Aio, entzuleok, goizeko 10:29 minutu, eta segituan Lander Kornagorekin egingo dugu aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera bihote balde. Frenorik gabe, daila pandera, norabiderik gabeko dela, batzutan negar bestetan algara, dudan egunaren arabera. Goizero, batzuetan erota bestetan bero, ontiotan bezala, txarra den lekuan nona ere bada. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera bihote balde. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera bihote balde. Entzuleo, goizeko 10:40 aurreratu dizuegu Lander Kornago gurekin izango genuela, eta Lander Kornago prest daukagu hemen, egunon, Lander? Ondo? Oso ondo, beti ez dela. Bueno, murgiluko gara, gaurko gaiean, eta dira Michelin izarrak, eta izar berdearen desagerpena, eta nik nuen izar berdearen berri, eta pentsatu dut, igual entzuleok eretz. Hor, albistetxo bat ikutuko dugu, Michelin eta pixka ditzengo dugu, zer dan, nola hasi izan, gaur egun zer esan nahi duen izar Michelin bat, 2 eta 3 ukitzea, eta albistetxo bat ikutuko dugu, 2020an hasi zuen Michelinek bere izar berdearen desagerpena. Entretenitzen gera bihote balde, da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera bihote balde. Bueno, lehenengo eta behin, galderatxo bat botako deu, da, Michelin itxarrak neumatikorekin zerbait ikusia duen. Ikuste duenen telebistan Michelin enpresaren gizon potolo horri, bera berdina den izarretan eta nonbatikotan, bai, enpresa berdina da. Ez usta pentsatu duen esan behar ez, eta esan behar nizun nik bizita guztien pentsatu dudala, baina egia da, ikusita daukadala, sareetan edorrela bereziki estatu batuarrak udaran Europara etortzen direnean oporretan eta aprobetxatzen dute Michelin izar asko ezagutzeko, behin bani jarraitzen dudan estatuar batek jarri zuen Instagramen, baina Michelin gurpilena eta jatetxe garesti hau berdina da, hau da, ze glamur osoa jatetxe hau eta ze glamur gutxi gurpil batek, ez? Hoi astea, 1900 urten, Frantziko bi anaiek, neumatikoak saltzen zituzten eta pentsatu zuten, ideia ona izango zala gida bat argitaratzea, ez? Pentsatu behar dugu errepideak egiten hasi zirenla, automobila pixkanaka indarraltzen hasi zen, eta anaiek pentsatu zuen, nola indezakegu gurpil edo pneumatiko gehiago saltzea, ez? Orduan, intzuena zen, Frantziko hainbat jatetxe rekomendatu. Frantziko punta bateko jatetxe bat, gero hurren gurten kasualidadez Frantziko beste puntako jatetxe bat konektauta zen errepideen bitartez gomendatzen zituzten, eta horrela pixkanaka sare bat iten hasi ziren, ez? Sare hori hain indartsua bihurtu zen, nun gida bere bizi propioa hartu zuen, eta gaur egungo Michelin gida da, ez? Hortik anastea baita, inspektore anonimoa, jatetxera jutea, ordaindu, eta geho puntuazio bat ematen dizuela, izar bat 2 edo 3 lortzeko, ez? Esan bezala 3 maila daude, izar bat da jatetxe bikaina,
kategori horretan erreferentea den jatetxe bat, ba hemen adibidez Tolosan ama jatetxea ez, izar batekin. Bi izar, bidaia merezi duen toki badala, adibidez Donostin Amelia daukagu, eta hirugarren izarra da bidaia berari egiteko arrazoi dala. Oza, zu beste munduko punto batea jundezakezula, bakarrikan han berariaz bidaiatuko duzu horretarako. Eta pena merezi duela rea jutea. Pixkat ideieteko munduan 140 jatetxe inguru baino ez daude hiru izarrekin, ez? Azkenen Michelin izarrak jatetxe baten bizitza aldatu dezake, bai horrena eta bai txarrea. Azken izar batetik bi izar ukitzea pasatzea zuri jatetxea betetzea izu, baina bitik batea pasatzea jatetxea ustu egite izu bai, ez? Horregatik badare sukaldari ospetsu asko izan dira, gehien bat Frantzian, bai izar bat kendu jonen, deneatetik kendu dutela, izarra suntxitu egin dutela, eta behai presio hori ez duela nahi, ez? Izan dira baita sukaldari batzu bere buruaz beste egin dutela izar bat galtzagatikan, hortaz aigea hitzeiten, presioa handiko kategorin jolastea da, ez? Eta 2020an izar berdea ateratzen da, ez? Justu pandemian ateratzen da, eta pixka guri hartzen dugu, deskolokatuta hartzen dugu, ez? Izar berdea, zer da hau, zer berria, beste kategorizazio bat, izar berdea esan nahi du jatetxe bikaina ez ezik ingurumenarekiko konpromesua daukaten jatetxeek lortzen dutela, ez? Produktu lokal erabiltzea, hondakinak murriztu, ekoizle txikitatien lan egitea, urtaroak errespetatzea, langileekin baita errespetu egitea, ez? Azken baita mai altuko sukaldaritza, beti izan du fama hoi, irabazitako fama de bai, langileekin, zorrotza eta kasu ekstremo asko atera dira holakotan, ez? Azkenen Michelina hoi eman zuen izar berdearekin, eta gutzako oso albiste ona izan zen Euskal Herri mailan. Azkenen 6 urte hauetan 4 jatetxea agertu dira izar berdearekin, hemen Tolosan Aman bera, Mungian Bakea jatetxea, Garena, Ika txakolindegia de bai, Maskarada de bai izar berdea lortu zuen bere garaian, eta ideia bezala oso politia zen, ez bakarrikan sukaldaritza premiatzagatikan, baizik eta ingurumenan sortzen zuen ekoizle sare hori, baita premio edo errekonozimenduak emateagatik. Eta azkeneko asteetan, Michelinek esan du, izar berdea suntxitu egingo dula, agur, eta beste plataforma berri bat sortuko duela Mindful Voices izenekoa. Zer da Mindful Voices? Gu ez dakigu oso ondo gainikan, sukaldariok ez dakigu oso ondo. Itzulpen literala da kontzientzia duten ahotsak. Kontzeptu hau ez bakarrikan establezimenduak ez dituzte sarituko, baizik eta pertsonak, hotelerok, ekoizlek eta bestelako profesionalak jaso ezazkete, ez. Aldaketa hori azkenen ez da txikia, Espainia mailan 59 izar berde dituzte jatetxe dauzkagu gaur egun, eta izar berde hori guztiak desagertu egingo dira gau batetik bestera. Zergatia? Michelinek ez du arrazoi agiririk eman, baina sektorekok iritzi bat bastante posizionauta dakau. Gure ustez arazo nagusia zen neurtzeko bara momentu hori oso zaila zela, ez? Zeren jatetxo batzuk non ekoizlekin lan egiten zutela, izar berdea ikusten zuen, esatzen hau sustainagarria da, ekoizlekin lan egiten dute, pertsonalekin, izar berdean merezi du, baina gero beste batzuk, urte batetik bestea, izar berde batekin agertzen zirela, eta pixka gaze ginen muga oso lausoegia zala jarduera hori reala eta kontakizuna hutsaren bezala ezala gertatzen, ez? Azken jatetxe asko eta marketing modura hartu dute hau, sare sozialetan bi publikazio egin, eta jaten etortzen jendea, hau ez dakit nondikan lortzen dut, ez dakit zeinek ekartzen digu, eta produkzio oso murriztua dalako galtzen ari den espezie izar berdea. Ez da izango pixkat modaz pasadelako baita ere berdearen asunto hau? Ez dakit ez, jasangarritasunaren etiketa berdea, auto honi etiketa berdea, hiri hau da, hiri berdea, hau da, dena... Erre egin da, ustez, kontzeptua. Azken oso interiorizatuta dakau gaur egun hoi dela bidea, eta
eukideu 5-6 urte dala egunero sostenibilitatea, berdea, azken jendea erre egin dala, eta pixka ja potentzioi galdu bezala egin dula, ez? Eta azkenen asko gertatzen ari da baita olako jatetxetan izar berde duen jatetxea, baino izar gorria ez duen jatetxea maila teknikora ez dilara iristen eta behiek jartzeue izar badaukagula. Azkenen egia da, baino ez da bera. Azkenen baita hortan jolasten dute. Horregatik ze esan du Micheline, bea, fuera, Mindful Voices hau sartzen dugu, hemendikan ikusiko dugu zer de montre dan, zegu hendikan bueno. Ez dakigu nola jokatuko duten, eta hau Euskal Herriari nola eragiten dio, bueno, erantzuna bazte komplexua da, azkenen esan bezala izar berdea desagertu egingo dira, dauzkagun jatetxe guztik izar berde hori galduko dute, baina ez dakigu Mindful Voices plataforma hortan sartzeko aurra diren, sartzeko kategori hortan sartzeko alduten, ez? Horrela esan da zezaia, ez? Sukaldariarentzat lana egitea sari horretan pentsatuz, ez? Osa, jakin gabe oso ondo zer den. Baina, darenako sukaldari asko, ja, premio horretarako ja landu lutela bere jatetxea. Azkenen, izar berdea lortzen duten jatetxea, baina demostratzen baldin bada ez duela benetako jasangarritasun hori erakusten, azkenen, supongo ez diotela emango Mindful Voices hau sektario ematen duen hitza. Mindful Voices. Bai, pixkat arraroa. Oda pixkat. Arraroa. Azkenen ez dira emango. Azkenen baita jasangarritasuna izar berdearekin beti lotua produktua, ekoizlea, baina inoiz ez da lotu jatetxe bat ekonomikoki jasangarria den. Azkenean dare jatetxe, 3 izarreko jatetxe asko, ekonomikoki ez diela jasangarrik edo laboralki ez diela jasangarri, da kazulako 12, 13, 14 orduko ekipo bat, lanen egun osoa, orduan baita hoi berdea da. Pixkat hortan zeon arazo guzia, ez erela jatetxe batzu non demostratu. Irizpideak pixka bat dantzan zebiltzala, ez? Azkenen dare jatetxe batzu, zure baratz propio dakazu, zure ganaderi propio dakazu, izar berde badakazu, baina geho zure sukalde buruai 1.500 euro ematen dizkiozu, zure langileak 12-14 ordu darean barrun sartuta, orduan pixkat balantza hoi, ni uste baita sukaldari asko kexatu dirala, esan ez, ni saiatzen naiz jatetxen dena ondo iten, jasangarri izaten arlo guztietan, eta azkenen Michelina da errekonozimendu bat, sukaldari normalen ez du lan egiten bea lortzeko, baizik da ondorio bat, zu lana ondo itagatikan, eta etortzen zaizun premio bada, eta jatetxa betetze izula, eta behaz ondo, dena pozik, eta ari gizar badaka, jatetxa betea, eta jazta. Ez baino gertatu bana da guztiz alderantzizkoa. Jendea jatetxea irekitzen hasiala, izar bat lortzeko intentzioekin. Hoi azkenen, sartzeizu bukle baten, zure jasangarritasuna baita ez da behar bezalako jasangarritasun bat, dena dela oso inposatua bezala, bakizu ikusitea nondikan galtzeun jatetxea, bakizula bere mezua ez dela egitazkoa dezta, eta orduan horregatik ikusten dugu Michelinak esan dula, oain arte, eta beste gauza batea, ez? Eta baita nasketa horiek, ez? Jatetxe bat nun izar berdea duen, esatu izarra daukagu, baina jokutezea, eta izar berde bada, eskiztaku gorrilla da berdea, ze oso jasangarri gea, baina ondo jatea hemen de bai. Ez da oso. Zean pixkat arraroa, ez? Eta horregatik, kendu egiten da, eta jazta. Hau gutzako, baita, albiste, ona izan daitekez, baita gu jatetxe asko dazkau, baina ekoizle asko dazkaude bai. Pixkanaka, ateratzen ari dira ekoizleak gauza ondo egiten ari dianak, errespetagarri diana bere ingurumenarekin, hemen bainotan edukizue, hemen betaion Charlie Cibernaut egiten ari dara gauza oso interesgarri egiten ari dela, eta behaiei bai errekonozimendu bat ematea, beti positiboa da, ez? Lenguan dastatu nuen Charlieren konbutxa berri bat, konbutxa ez den konbutxa, esan daiteke, Oxer
zera upategien mahatxen arrastoarekin fermentatutako konbutxa bat, noski alkohola sortu duena, beraz. 4 graduko hori da, konbutxa litzetekin da. Eta Charlie didatzi nion zen nahizu, Charlie, gauderatin barrizut probatu nuen etxean, oparitu zidan, eta sagarra dauka honek, zenik sagardoaren puntu hori hartzen diot, badago igual konbutxaren fermentazioan ere azidez puntu hori, baina eta santzian, bai, ondo ari eiz. Ardo mahatxarrastoi ez gain, sagarro ondo ostoa, zekak. Bai, hasieran kostatitzaidan, eta gero, eta gehiago, eta azkenen asko gustatu zitzaidan, eta egia zen, gomidatu behar dugu berriro, sorkuntza berriak egin ditu, eta artista bat iruditzen zaite. Eta gogoz kanpoko artista Bai, bat. erabat. Eta tradiziozko sagardo gintzatik abiatuta, gero, nolako garapenak sortu ditu. Hobi bezala hasi, eta olako proiektu, beti dakate maitasun puntu hoi, diala proiektu oso politia, da iteuna, gaina gusta zaio iteuna, eta oso interesgarri. Eta amako Javi kontatzen zidan, ez, haudek artista bat ez esaten zen behar, baina nola eskatu zioten, porrua hain ama jatetxearen ardatz izan da, porruarekin zerbait egin ote ziteken. Probatu ez du? Bai. Ostia. Berezia. Oso berezia. Bai. Ez da, botia bat diateko ez da, beti esate du, baina, ostia, pena meziu probatzea. Bai, hori, zidernoteko Charlik entzuleok egin zuena da, porru salda hartu, eta porru saldatik abiatuta, konbutxa bat sortu. Kefirra. Kefirra barkatu hori da, kasu hortan kefirra da. Sudurrean porru salda usaina duena. Ahoan ja pixkat erlajatzen da. Usainduta kosta egiten da ziren, hau edan behar aldut, ez? Baina gero, ahoan badauka zitrikotik, badauka azidez punturi, badauzka beste doi batzuk eta artista utxak dira. Aizu, pixkat gaira itzulita, Lander, Mindful Voices honek, Mindful Voices edo kontzientzia duten ahotsak, adierazpen horren atzean, ez dago arriskua kearen kultura ere gehiegi sustatzeko, badakit goi mailako sukaldaritzan ikerketak baduela espazio oso interesgarri bat, eta gero jende izan daiteke sukaldaritza tradizionalagoaren, edo ikerkuntza eta mundu hoien zaleago, baina hemen uste du marketingei ari garela sartzen, eta ezen beste sukaldaritza, ez? Mindful Voices, alertan jartzen gaitu behintzat, ez? Arriskutxua. Zazkenen beti dare, ikuste zunen hainbat bi hiru saritu ateatzeienen, ikustezula nola jokatzeuen, da egongo da beste enpresa bat zango. Hauek, tonteri bat, baina igual hauek sare sozialetan, beraien berde asko ateatzeue, bere praduak ateatzeue, berdina ingo, eta ber nahi de bai, zen ere enpresari ondo atorkioi premio bat da, beti dago. Baina azkenen baita hoi izar gorrian antzera da, azkenen zu jatetxe bat irekitzezu, diruak ezu, jasangarria izan dezakezu perdidakin urte bat, jartzezu kiston dirutzak jatetxen, ze dakazula inbertsore batzuk atzen oso potenteek, izarra lortzezu urte baten, da albistea, zera nazio mailan, da jatetxa betetzen ditu, aztenen hoi beti da, baino geho, gertatzen da askotan da, jatetxe horiek, produktor horiek, ekoizle horiek, ez duela garatzen bere zurkizura, ez duela garatzen eta hor gatzeia. Azkenen, da momentu bat, nun ikustezu pertsona horiek bere ideia zala izarra lortzea eta jazta, eta handikan ez duela atea nahi, eta ez duela ez zer berritu nahi, ez duela gauzak ondo nahi dezta, eta hortan gatzeia. Igual lortu eta igual izarrak kentza, Michelinek izarrak kentza azkazuri baita. Orduan zeatik ganez igual Mindful Voices sari hau baita kentzea eta berreskuratzeko zehoz egin barezunik edo ez ezkenen keoi eta pixat marketing hoi beti dago arrisku baini ustez. Jo, nahi, ez zaitu burura etortzen ze chef izan zen aipatu zuena Michelin izarra jasotzea putada bat zela. Askok. Eta, daukat oso argi, como bere diskurtsoa eta hori, baina... Zergatik, Lander, sortzen dulako akaso bezero mota bat behartzen zaituena... Depende zerolako jatetxe bat, traba bat da zure bezeroaren zade bai. Nik adibidez baldin badakat hemen Tolosan jatetxe txiki bat, 50-60 eurokoa dala tiketa eta errepenten izarra emateate, nire bezeroa lehenengo gauza izangoa da, oain garestioa izangoa, ez da? Jende batzui beldurra mateie izar bat ikustea da hor sartzea eta... Gertatu ere gertatzen delako, nahi gara. Bai, gertatzen da eta
hoi da, ez du azkenen jatetxe bat, seguru ama jauri eta berdina gertu zitzaiela, hemen izarra lortu, da Tolosako jende batzu, esan ostia, izarra dakatela, igual ez da netzako jatetxe hoi, eta larun baten igual jun afaltzea, astelenen izarra lortu, da aste artean esan, ostia, igual ez da netzako jatetxe hoi, baina zondo janun, eta jazta, hor gatzea ez, jende batzu traba bat bezala emateio, baina azkenen jatetxea berdina da, izar batekin, bi izarrekin, azkenen jatetxea berdina da, zuri izarra ematizue, indezun lanangatikan. Jendea badago baita izarra lortzeuna eta guzti zaratetxea aldatzeula. Eben arriba, da venga, hemen kapitala saltzea, gauza menua aldatzea, dena aldatzea. Azken baita olako jendea badago, ez? Baina ni uste zuri izarra ematizuen momentuz da egin dezun lanaren gatik, zure bezeroan gatikan baita, eta orduan ni jendea animatzet, guten badin jatetxe bat gustatzen zaiela eta egun baten izar bat lortzen badin baute, seguru eski maila lortzea pixa zailegoa izangoa, baina janaria bera izango da. Zure jatetxea da, berdina da, ez da aldatuko. Igual detalle batzuk, zehola pixka gehiago zainduko dute puntu batzuk, baina jatetxea bera da, zenen jatetxea bera da. Lander Kornago, ez da egite azken hausnarketarik baute duzun egiteko, agurtu aurretik? Hoi, azkenen jasangarritasunak ez duela Michelinek asmatu. Amonaitonek beti erosten zuten merkatun, beti erabiltzuten urteroko produktua, beti ezagutzen zuten saltzaiek, hau polarizatu eginda eta marketina denan bezala sartu eginda, eta azkenen izar berdea kenduko da, baina Euskal Herriko sukaldariak ez dut uste ezer aldatuko dutenik. Entzuleok, Eñaute Lorritaren Otsaila kantu berria hau entzuten egingo du hurrengo minututxo, eta bagoaz segituan azken ordukoaren bila, Lander Kornago, mila esker eta laizter arte. Laizter arte. Entzuleek esandakoa, bagoaz azken ordukoaren bila estudio zentraletara Lander Martinez lankidea antxe dugu eta prest. Lander Martinez, egunon? Egunon, Ameriketako estatu batuek Iranen aurka egindako eraso batek bueltako erantzuna ekarri du. Ameriketako estatu batuetako armadak radarren eta Irango dronen aginte eta kontrol estazioen aurkako erasoak aldarrikatu ditu asteburuan. Hormuzeko itsasartearen bi aldeetan, Iranek Ameriketako estatu batuetako drone bat bota ostean, Irango guardia erultzaile islamikoak bestalde aire base bati eraso egin dio. Astelen goizalde honetan, Ameriketako estatu batuetako armadak iragarritako erasoari erantzun gisa, ez da zehaztu non eman den erasoa. Erasoa errepikatuz gero, erantzuna are gogorragoa izango dela ohartarazi du armadak. Bestalde, Israelen atzaparrak Libanon kokatu arren Gazan sarraskiak ez du etenik 33 zibil hil dituzte. Netanyahuk dio, ekimena hartu dutela Siria, Gaza eta Libanoko fronte guztietan. אנחנו יוזמים, אנחנו פועלים בכל החזיתות. בסוריה, בעזה, Lehen ministro sionistaren esanetan, segurtasun eremuak ezarri dituzte beraien komunitateak babesteko, Gazaren 60% Israeldarren kontrolpean da, eta asteburu honetan 33 lagun hil eta 130 zauritu dituzte. Zisjordania eta Jerusalem arteko kontrol eremuan 26 urteko gazte bat tiroz hil dute, Israelek bertan bera utzi ditu Jerusalem okupatuan lan egiten duten 180.000 lagunen lanbaimenak. Ondorioz, askok kontrolak gainditu nahian jotzen dute euren lanpostuetara. Eta gure itzuliz aipatuko dugu BDZ-ak ziurtatu duenez, Itai Wolf OCR oztopo lasterketen Europako txapelketako txapeldun ordea maiatzaren 28-tik 30 bitartean Irunen jokatu zena, Israelgo defentsa indarren zerbitzura egon zela eta komando unitate bateko kide izan zela, beraz, Gazako genozidian parte hartu zuen. Modu frogagarrian egiaztatu ahal izan dutela ziurtatu ondoren BDZ eta Euskal Herriak salatu du Itai Wolf oztopo lasterketen Europako txapelketako bigarren postuan geratu zenak aktiboki parte hartu zuela
Gazako genozidioan Israelgo defentsa indarren komando unitate bateko kide izan baitzen maiatzaren 28-tik 31 bitartean Irunen egin zen proba horren aurretik, kolektibo horrek eta Irun Palestinarekinek herritarren mobilizazioak deitu zituzten Israelgo parte hartzaileak baztertzeko eta ekitaldiari babes instituzionala kentzeko eskatuz. Orain atleta IDF-ko kide izan dela dioen informazioa egiaztatu eta berretsi ondoren, BDZ-ak Itai Wolfen aurrekari militarri buruzko berehalako ikerketa independente eta gardena eskatu du. BDZ-ak ikerketa zorrotza parte hartzaileen aurrekariak egiaztatzea eta gerra krimenetan eta giza eskubideen urraketa sistematikoetan inplikatutako unitate militarrei lotutako pertsonak lurraldean egindako kirol lehiaketetan parte hartuko ez dutela eta ez saritzeko bermatzeko beharrezko protokoloak aplikatzea eskatzen du. Bestalde, kolektiboak salatu du Euskal Selekzioaren kolorekin parte hartu duten kirolariak deskalifikatu egin dituztela, beste batzuek uko egin diotela parte hartzeari haien kamisetarekin parte hartzen utzi ez dietelako eta atleta batzuek Espainiako kamisetarekin parte hartu behar izan dutela txapelketaren antolatzaileek baldintzatutako erabakiagatik. Eta amaitzeko aipatuko dugu ere, Sakanako mankomunitateak igande honetan inauguratu duela Bailarako bizikleta bide berria mugikortasun jasangarriko proiektu estrategikotzat jo zuen azpiegitura udalak, bertako herrien arteko lotura indartu eta urrats garrantzitsua ekarriko duena herritarren mugikortasunerako, Sakanaren garapen turistikorako eta lurralde kohesiorako. Inaugurazio ekitaldia Ziordian egin zuten bizifesta 2026 egitarauaren barruan eta bizikleta elkarbizitza jarduera fisikoa eta mugikortasun eredu jasangarri eta osasungarrien inguruko sentsibilizazioa uztartu nahi izan zituzten. Azpiegitura berria horizontala Sakana lautada ziklobidea markaren parte da, Irurtzun Agurain bizikleta korridorearen barruan integratuta. Nafarroa eta Araba artean bizikletaz mugitzeko aukera erraztu nahi du eta dagoeneko martxan dauden beste ibilbide batzuekin konektatu. Proiektua gauzatzeak 2.492.357 euroko inbertsio osoan behar izan du eta 2.376.180 euroko finantzaketa publikoa jaso du guztira. Hauek esan da, seinalea bigarren kafeako lankidei itzultzen dizuegu, gero arte. Eskerik asko Lander, eguerdiko 12etan, informazio gehiago hemen, naizi irratian guk aurrera jarraitu behar dugu, gure hurrengo gonbi zuei behar bezala aurkezteko. Txatxamatxalina txukaio zan urtian, herriatako fradia zarratu zian. Txatxamatxalina txukaio zan... Asko, etxeko sukaldean hasten dira esperimentatzen, YouTubeko bideo bati jarraika osagaiak ontzi batean nahasten, eta sukaldean koz gora utzi ondoren, labetik ateratakoa gurasoi ematen diete dastatzeko. Lehen labekadeitan batzuk erretateratzen dira, beste batzuk agian gutxi eginda, eta pixkanaka gehiago eginez labetik ateratakoak itxura eta zaporea ederra izaten dute. Txikia izan arren izan lekia bila, biba elantxoeko tambolintxerua. Txikia izan arren izan lekia bila, biba elantxoeko tambolintxerua. Tirikiterna beltza morena, ontza batxo... Ez dakit ziur martxaren bidea ala hasi zen, baina badakigu apirilaren lehen egunean ateak ireki zituela Donostiako kaleak gaieta usainez betez eta izenak dioen bezala, nahi duen oro martxan jarriz. Baina agian pentsatuko du norbaitek gaietak eta martxa, ez doaz dela bat. Baina Nekanela Arrainaga peskerak ondo kontatuko digu, erabat bateragarriak direla. Kafea, gaietak eta komunitatea du ardatz proiektu berriak eta zapore ezberdinak elkartzeaz gain, jendea ere batzeko asmoa du martxak. Inigo kaleko 12. ezin izan dugu joan denda ezagutzera, baina Nekane etorri da gurera dena kontatzera. Egun honetan ongi etorri Nekane. Kaixo, egunon. Egunon. Bueno, Nekane, bigarren kafeak ditu bi galdera ofizial, lehenik eta behin goiurik egingo dizkizunak, eta gero ja sartuko gara elkarrezketarekin. Bueno, nik bi egin ditut, baina zuk aukeratu behar duzu bakarra erantzuteko. Lehenengo galdera da, orain etorriko balitz, zinema zuzendari bat, zure gana eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egin nahi duela. Baina ezin duela kontatu jaio zinenetik orain artekoa, konta dezake soilik zure bizitzako etapa bat. Vale. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da, lehenengo galdera. Bigarren galdera da, motzagoa, ea nola irudikatzen duzun edo nola gustatuko litzaizuken izatea zure hileta, zure funerala. Orduan, esan bezala, nik biak egin ditut eta zuk aukeratu egin behar duzu.
Ostras, a ber, hiletana nola, hain urruti ikusteten, igual bestia erantzungo izut. Bueno, oaintxe bertan nahon momentua ez dakit pelikula on bateako izango litzaken, baina bai, bueno, gauza askotan nabil, eta, bueno, interesgarria izango litzake igual ikustia zer dagoen, enpresa bat irekitzean atzian, kafeteri bat, eta, bueno, pues, nola saiatzen naizen, aldi beren jarraitzen etxekokin egoten, lagunekin egoten, master bat ikasten, eta, bueno, triatloi bat dakate bai hilabete batea. Eta, bueno, saiatzen entrenatzen bai gutxitet. Baina, bueno, hortan nabil bintzat. Biziletaz etorri zara, Torosara? Bueno, a ber, esango nizuke bai ez, baina gezurra izango zan ez kotxean etorri naiz. Bueno, honekan galdera ondo erantzun da, sartuko gara pixka bat elkarrezketarekin, eta lehenik eta behin galdetu nahi nizun, apirilean esan dut irekitzen dituzte dela ateak, lehen egunetan sold out egiten aritu zineten, edo behintzat gaietak bukatzen aritu ziren, ez da? Bai, bueno, eta atzo bertan bai, eta egia esan ia egunero dena bukatzea, ja Instagramen jartzea zutzen nuen, ja pixkat iritzu zitzaian aspergarria zala, baina bai, kriston arrakasta izen du eta, bueno, kriston eskertutan horrekin. Bueno, pixkan nahi dut, lehenik eta behin, proiektu honen hasieraraino edo hasieran esan dut sarreran batzuk hasten direla, hasten garela, sukaldean bueltaka eta galdetu nahiko nizuke, ea horrela hasi zinen gaietak egiten edo nola hasi zenuen bideo hau? A ber, gaieten asuntua, bueno, gaieta baino gehiago izango litzake sukaldea, nire bizitza beti onda presente familitikan. Eta orduan, egia esan, asko gustatzen zait sukaldea eta postreak iteatare bai asko gustatu izan zait beti. Eta kukian asuntua, oen dela ia urte bete hola hasi nintzen etxean iten, ez dakit nunbait eraman behar nituen, da esan, kukiak ingo ditut. Eta kristona arrakasta uki zuen. Eta bestalde, bueno, martxaen unireki kukiak goxoak eta zitzaizkialako behin. Gehiago izan zen, bueno, ibilbide pertsonal baten gatikan, 2 urte luzez zeonitzen belaunetik lesionauta, pixkatortxe jarraitzet, egia esan. Eta falta motatzen nuen espazio bat, beste jendeakin entrenatzeko, eta hola, ze, bueno, esan dizuet triatloi bat ingo etela, ez da lehenengo aldia itetena, ze, bueno, hain luzez zeonitzen lesionatuta, apunto nintzala triatloi batea, pues, motibatzeko edo. Bai, hoi da, motibatzeko. Helburu bat egukitzeko. Hoi da. Eta, leheno Londresen bizi nintzanean, eta Londresen badaude olako espazioak. Pues, pixkat martxak iteuna, eta ikusi nuen, pues, Donostin etzeola, eta, bueno, esan dizuten bezala, niretzako nolbaiti ukieten sukaldea gertu, eta hobi bat den, kafeare bai, eta hoxe, pues, esan nun, bueno, zeba ez. Eta pues, atrebitu initzan. Dena bateratzea eraki zenuen, eta, bueno, aipatu gorrela gainetik, baina hoxe galdetu nahi nizuen, ez? Lesio batetik etorrita, kirola egiteko gogoz, komunitate bat sortzea izan zen helburu, baina komunitate hau bada korrika egitera ateratzeko eta kirola egiteko, ez da? Nola izaten dira egun hauek? Nola azalduko zenioke, inork martxaz ezer jakingo ez balu? Komunitatea oraingo segia da korrika bakarrikan indeula, baina gure asmoa ez da hor gehatzia. Gure asmoa mendi martxakin biziketan atea pixkat kirol gehiago egitea da, ez korrika bakarrik, baina oantxe ireki dugu, perila baten, eta korrikan asuntua izan da errexen antolatzen. Horregatikan hasi geha. Oraingoz indeu, astero larun batero goizeko 10:00 martxatik anateatzea, eta azken aldien egea, bueno, jendeak eskatuta. Etortzen jendeak eskatu dugu, batzu nahi dutela, korrika gehiago egin daula. Orduan, bitaletan banatzea, 5 kilometro edo 10 kilometro, baina, bueno, bestetan bai proposatu ditugu beste entrenamentu mota batzuk, eta hoxe, martxan hasi eta martxan bukatu. Eta gero norbaitek zozea hartu nahi balin hartzea haula, eta, bueno, bestela, jendea orgatzen da izketan, ja, egia da jendea ere bai errepikatzen dijoala, eta behen arten lagunak iten dijoaztila, eta karo, hori nire itzat oso polita da, ze pixkat falta motatzen unoi. Eta bueno, pixkanaka aigea lortzen. Beraz, larun batetan, okerrezpanago, gelditzen zarete martxan, korrika saioak egiteko, bideo ezberdinak ikusi ditut, eta agian izan daiteken irudipena, baina neska asko
elkartzen zaretelakoan nago, mutilak baino gehiago. Izan daiteke beharra zegoela agian neskak elkartu eta gehiago kostatzen zaigula iruditzen zaidalako bakarrik korri egitera ateratzea, ez? Baliteke. Bai, tal cual. Batez ere, igual, korrika, irian zehar igual ez hainbeste, baina asko martxa sortzen, pentsatzen nintzala, jende asko esantzian, bizikletan adibidez, kriston bildurra bakarrik jutea karreteratikan eta hola, eta orduan hori existitzen da, bildurra, trail running edo, oso modan da holare bai, emakume pila batek berdina, bildurra ematen diela eta hola, eta orduan bai nik ustet jendea, emakumek olako espaziotan eroso sentitzen diala, beste emakume batzukin konpartitzen, eta azkenean da alako zer behaiek egingo luketena bakarrikan, baina ez diatrebitzen oain goz, edo bueno, eta pues, bai, emakume asko egia da, gizonezko asko ere bai, bastante parekatuta esango nuke, baina bai, emakume asko. Eta proiektu hau hasi zenuen momentuan, ikusten da, eta ikusten ari denenak, ahotsa entzuten da neska gaztea izanik, suposatzen dut, zailtasun asko topatuko zenituela proiektuari bide emateko, nolakoa izan da, nola junda urtean zehar hau. Bueno, zaiena izango nuke lokala topatzea izan dela, baino zaiena, zaiena. Ni joan denbora pila bat lokalan bila, azkenean Donostin, Gipuzkoan generale, baina Donostine bai, oso zorrotzak dira lizentzia kontuekin. Eta, azkenen topatu nun pixkatola de txiripa, eta lortu dut azkenen, baina gia esan hori izan da zaiena, eta gero, bai sentituet batzutan, segun komertzial asko etortzea gauzak saltzea. Eta beti galtzeute, donde está el jefe, eta ni naiz. Eta orduan tono alatzen da pixka, eta esaten da gehiago, bai, atrebitu intzea, guau! Hola, eta gazteagoa emate, baina, que voy a hacer 30 años este año, bai, orduan. Ala ere. Bai, grazia egiten ditu, baina egia da olako asko pasazaitela, bai. Eta proiektu honetan aipatu duzu ere, ez, lehenengo galdera horretan kostatzen dela agian lana eta bizitza pertsonala aurrera ematea bakarrik daude proiektu honetan, edo bakarrik hasi duzu bidea behintzat, nola daramazu guztia? Fatal. Bai, egia da oso eskertuta nago lan asko iten nahi naiz, goizean oso goizenatzen naiz, eta oso berandu juten naiz lota, pasatzitut igual 12 ordu lokalean, ez bada gauza baten bestetan. Eta, adibidez gaur astelena nire jai eguna, entre comillas da, baina gaur bai lana, beste lan mota badakat gaur. Eta orduan egia da horrekin eta ikasketekin eta entrenamentokin denbora gutxi dakatela, baina alare saiatzen naiz kafe bat hartzea baldin bada ere, o paseo txiki bat, lagunekin egoteko afaritxo bat, hortxe saiatzen nahi naiz, baina egia da zaila dela. Erantzun du, badago bestikar bat WhatsAppekoa. Fatal, Loli, gracias. ¿Qué tal estás, Loli? Fatal, gracias. Pixkat horrela, Proiektuak darama hilabete gutxi irekita eta aipatu duzu komunitate txiki bat sortzen ari dela, baina Donostia bada ere oso toki turistiko bat. Nolako ari da izaten turistekin harremana? Asko sartzen dira bertara, topatzen dute denda? Bai, honek grazia ingo izuten ikuste. Ez dakit ikusi zuen azken aldin, pixkat viralak indiala bideoak, Nestor Kokola, Antonio Kokola, bai, ikusi dut, bai. Ni garbi usteet, batez gaina euskera azitzetako komunikazio gehiena, nien joa turisteta, nire publikoa ez da turista. Egia da turistak etortzez eskitela, baina esango nuke 95% euskalduna, ez ja donostiarra, ez zuzenen euskera hitz egiten, sartzen da jendea. Baina justot, kasualidadea, Nestor dakat justo atzean. Eta orduan, hasi nintzen konturatzen, pixkat perfil iguala etortze zala, imaginatu, astearte baten, eta etortze zalen baten bat ingelesez hitz egiten, ezer gabe gaina, eta eskatze zizkian, igual, 3 kafe. Eta ni, que raro, ez dakit. Eta hoi behin da berriro. Eta ja batek behin esan zian, Nestorreko kolan gaude. Barkatu. Eta orduan, ilara dauden bitartean,
Eta esate dute, aiba, kafe, karo, eske, Kafe geroz eta beharrean. goizo juteiakola. Bai. Osea, flipantea da. Eta orduan, jartze dute, imaginatzet Google Mapsen edo lo que sea, Claro. kafea, eta nola, ni justo hortxe nagon, bai, bastante nestorrekoak onatik etortzen. Osea, da, bida zein den mentalitatea, da, leku batera noa kontsumitzera, eta kontsumitzeko itxaron behar dudan tarte horretan, beste leku batera noa kontsumitzera, beste zerbait itxaronaldia, bueno, izugarri iruditzen zait. Bai. Osea, ni Bueno, deskubritu zenuen, behintzat, Bueno, Ze behintzat, bitxia, turismoaren gauza txarroietako bat zuretzat probetxuzkoa izatera iritsi da. Bai, galdetu nahiko nizkuela pixka bat bukatze aldera asko baritu gara pixkat komunitateaz eta nola joan den bideaz, baina zer topatuko du bertara gerturatzen denak? Kafea izango du, nolako kafea topatuko du bertan, ze gai eta mota? Kafea da, bueno, esateana de especialidad. Oso pijoa sonatzeu, baina berez horrek esan nahi duna da, gehiago zaintzeala prozesu guztin. Eta, ordune bai, zaporez notatuko zue ez dala, bueno, ez dago erreta, zuzenen, osea, beto tratatuta da, orduan, goxogoa da. Eta, bueno, pues, kafe olako saltzen dut. Matxa ere bai badakau, ere bai zeremoniala, osea, bueno, produktua zaintzen. Eta, bueno, gozo guztiak, batez ere kukiak eta, bueno, denan ikitet. Horriten naiz iten. Eta, bueno, pues, guain nahi bai hasi naiz sartzen, ze, kuki asko saltzitut eta pixkat horrekin ni naiz ezaguna, baina nera asmoa etzan, ez da, kukiak bakarrik saltzea, eski, pixkat gainera torri zaitena, eta guain hasi naiz gehiago gozari funtzionalak eta hola sartzen, proteinakin, fibra eta holako gozak. Eta hori, bueno, pixkanakan nijoa, eta, bueno, produktu horietaz aparte, beti aurkituko dute, bueno, ni seguruna, hor bizi naiz kasi, beti, konbertsazio bat emateko gustora. Eta bueno, pues etortze balin baia larun bat goizetan korrika egitea, ere bai pues taldetxo bat, 15-20 pertsonako taldetxo bat, ere bai oso irekiak eta oso jatorrak, eta bueno, taldearen parte inaraziko izuenak. Nekane, bukatzeko bai galdetu nahiko nizukela, ez, talde horietan parte hartzeko, ea izenik eman behar den, nonbaitetik zuekin harremanetan jarri behar den, edo bertan dendan agertzearekin nahikoa den. Guk bai eskatzen deuna da, apuntatzea, jartzen dugu bai Instagramen eta bai WhatsAppeko komunitatean, Instagramen dagoela linka sartzeko, bai, bueno, batez ere WhatsAppeko komunitatean galdetze duelako zentrenamentu mota egin nahi dan, eta orduan, bueno, erabakitzeko posibilitatea dago, eta apuntatzekoan, adibidez, bi distantzia proposatzen baldin baia, gu ere bai hobeto antolatzeko talde horiek nola eraman, nundikan junkorrika eta bidena. Orduan bai eskatzen dugu mesedez apuntatzea. Lana profesional ezberdinekin egiten duzu edo behintzat kirol munduan adituak dienekin, ez da? Hori da, orduan ere bai antolatzeko komeni apuntatzea. Nik azkeneko galdera bat daukat. Martxa existituko litzake sare soziali gabe? Irudikatzen duzu? Zer, aipatu duzu, ez? WhatsAppetik komunitatea osatzeko WhatsAppez izena eman, edo Instagramen argitaratu gauzak, eta posible litzake martxa bat sare soziali gabe? Nik uste, gaur egun edozein negozio edo edozein toki sare soziali gabe irudikatzea ia ezinezkoa dela. Oen dela 20 urte, seguruna bai. Gaur egun, ez dakit jendeak jakingo zu bestela hortxe gaudela, inigo kalean. Baina galdera ona, ez dakit erantzuna. Nekane mila eskerra guztia kontatzeagatik, espero dugu taldeak pixkanaka handitzen joatea, eta zer moduzuak izan. Eskerrik asko, eta nahi zutenean etorri. Entzuleok, Merina Grisen Iltera kantuarekin egingo ditugu hurrengo minutuak, eta bitartean akaso planak, bai, martxa zagutzeko. Zauria, iragan beltza, tabanoa, zilarrezko ibaian bera, urak itzultzen dit nire islada.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool? From stopping when it comes to Entzuleo goizeko 11:26 minutu, 3 segundu. Barromen zuzenean naiz irratian, bigarren kafean zuekin, eta guk arte zeniko barkatu zinema eta telesaien proposamenei heldu behar diegu, puri-purian tartean, eneko berriz ere bueltan da gurekin, Imanol González Gurrutxagare gurean da. Ui, ama, oren bai, egunon. Egunon. Baina ez hartan hasi aurretik, goiuri, Imanol, joan den ostiralean Imanolen film labur berria, nahi estrenatu zenuten, Lazkaoko Areria antzokian. Segiro, lehenengo goiuri konta ezan. Ui, nik kontatu behar dut, bai, esan duzun bezala, film laburraren estreinaldia izan zen, Lazkaon, zuzendariaren jaioterrian, eta hori beti izaten da berezia, ezagunak, gertukoak, etortzen dira, eta oso giro politia egon zen. Horrelakotan beti gertatzen den bezala, jendeari koste egiten zaio, lotxatu egiten da jendea galderak egiterakoan, eta gero antzokitik atera, eta orduan etortzen dira denak arrapaladan galderak egitea, eta askotan aipatzen dugu, ez? Zergatik ez zuzu galdera horiekin galderen tartea zabaldu dugunean, jendeak galderak bazituen, eta gero etorri zen galderak egitea, baina zer nahi duzu esatea, pelikularen inguruan zerbait, kontua da nik jada ikusita nuela. Ikusita genuen. Bai, etzen sorpresa izan. Jende askorentzat gehienarentzat lehenengo aldia zen, baita aktorentzat ere oso osorik ikusi gabe zuten, eta ederra izan zen, ez dakit inoz, zerbait zehatza jakin nahi zenuen. Ez, ze giro bizi izan zenuten, eta Imanolei berari akaso galdetu gehiago ez, nolakoa izan zen, ez dakit urte eta piku lanean pasa ostean, horrelako lan bat estreinatzea, eta lan hori nolabait jendearekin elkar banatzea, pentsatzen dut beti dagoela hor behar bat, gogo bat, eta nola bizi izan zenuen. Bai, egia da, nik uste eta aurten izan dela lehenengo aldiola hain urduri neola, mundu guztiak esan ziten hasieran oso urduri ikusten zaitela, baina bai, gogoakin ebilen eta bai, alde batetik bestea hemendik aurrea printzipioz jaialditan ibiltzeko asmoa izango dugu, baina, behintzat pase pribatu hori herrian ikia eta bertakokin komentatzea, eta zuk esan ezun bezala goiuri egia da jendea gutxi animatu zala galderak itea, baino gero ondoren esan ziaten askok mangeniela aukera oso gutxi galderak iteko. Ez dakit, igual jendeak behar du guendik eta insistentzi gehiago. Baino... Behin baino gehiagotan galdetu genuen, norbaitek galderarik zuen, eta... Bai, askotan jendeari hori, edo insistentzen diozu asko, eta esaten diozu hemendik ez gehaterako galdera batin arte, edo ez du zuzenen galdera egiten. Baina harritu ziten horrek, gu sentitu ginen asko galdetu genuela publikoari, galderaik bazuten, eta gero, ematen ez hori, jendeak gelditu zala gogoakin, baina igual askotan baita politagoa dela, pertsona horrek zuzenen zuri galdetzea ondoan 3 dauzkala, eta ez dakitzen bat izango ginena, baina jende guztian aurrean, batzuk askotan dute baita beldurra galdera oso tontuak egiteko, edo eta ez dakit, askotan igual batzutan igual izan alda, baina gehiengotan denek berdin pentsatuko dute edo galdera berdinak izango dituzte. Asko gustatu zitzaidan egon zen une bat, kontatu diezaiekegu entzulei zure amaren ofizioa zein den? Bai. Bueno, Imanolen ama, Imanol amak ilapaindegi batean egiten du lan, eta amaitu zenean saioa esan zidan, berak egin zuen galdera bat, ez? Eta gero gerturatu zen, eta esan zidan, klaro, nik ondo ulertu behar dut dena, gero ilapaindegian bezeroek galdetu egiten didate.
Eta ordan, bezorek galdetu egiten didat egia paindegian, eta ni hori aren zilea mozten edo dan alakoa, eta ordan jendeak galdetu egiten dit, film laburraren inguruan, eta nik erantzunak eduki behar ditut. Eta oso politxeru ditu zitzaidan, ama horren kezka, ez? Esanez, ondo lertu behar dut, ze gerora, gaur ikusi dugunaz, hitz egingo dugu, astean zehar baita ere hemen egia paindegian, eta hori oso polita da. Claro, Imanolek herrian ez du defendatu beharrik, proiektzio egunean bertan bai, baino... Imanolek ez du herrian defendatu behar, deserrira jo duelako, ez da? Baino amak bai. Ama bertan gelditu da, eta berak bai defenditu behar du. Oso ederra ditu zitzaidan, eta film laburra ere oso ederra da. Nik uste entzulei kontatuko diegula pase gehiago daudenean, zegongo dira, eta ikusteko aukera, eta igual Imanolekin aztertu behar du lasaiago, baina horrela, laburrean kontatu beharko balitz, zein den gaian, gehiagi kontatu gabe Imanol? Bateze dolua, eta dolua oso gai zabala da, baina egia da, hemen daudela bi anaien arteko elkarrezketa baten oinarritzen da film laburra, eta bateze nik ustet dala anai bakoitzak edo pertsonaia bakoitzak, eta kasu honetan munduko pertsona bakoitzak nola dolu batei aurrein aldion oso modu ezberdin batea. Eta pixkat txoke hortan, ez? Nola bi anai hauetako batek hartzen du bere aitan heriotzaren ondoren memoria hori edo dolu hori modu batea, eta beste anaiak beste modu batea. Bueno, entzuliok esan dakoa, urrengo paseak eta gertatzen direnean, uste dute hobena film laburra ikuste izango dela, eta kontuan euki gauza bat, galderak badituzue egin solasaldian, baina gero esan aukera ez dizuenik, eman egia askotan gertatzen dela hori, zu jendeari galdera eskeni, uste dut denok ere galdetzekotan egon garenean egoten dela hor denbora bat, segundu batzuk, nuntzauden, altxako dut esku, ez dut altxako, eta klaro, edo asko luzatzen duzu utxune hori. Eta oso deserosoa izaten da goitik, horrelako... Hori gertatu arte, edo ez da gertatzen, eta jendeak, eta nahiko xelebrea dagoera, bai. Eta gero... Gertatu zaizuen noizbait, niri gertatu izan zait, zalantzatan egon, eske galdera bozut egingo, eske agian galdera hau, agian tontakeri bada, baina gustatuko litzaiak jakitea, eta beste norbaitek esku altxatzen du, eta galdera hori egiten du, eta zuk esaten duzu, nire galdera zan. Nire galdera zan nola galdetu behar, baina... Enun galdetu behar, baina nire galdera zan. Olakoetan ere gertatzen da, norbaitek hartzen duela momentuan galderak egiteko joera, eta pixka sentxaz izaten da, bueno, a ber, maitia, isoia, utzi beste ize, rekreatzen arien jende hori, edo esku altxa eta galderak egin baino, komentarioak egiten. Ez dago galderarik. Ni asko gustatzen zait, norbait luzatzen balin badak gehiegi, eta gainera ez dauka galderarik, eta hasten da bere pelikula hitz egiten, edo bere bizitzako segitze pasarte edo dana delakoa, dinamizatzaileak esaten duenean. Eta galdera zein da? Hau da, kontatu diazu, hau guztia, ari zara monopolizatzen hemen hitzaldia, eta gainera ez daukazu galderarik, Eta galdera zein da, eta horren jendea geratzen da. Komentatzeko. Jose Luis. Neri pasazait, Gaina baita izaten da pixkat Jose Luis. Pixkat bai. Neri pasazait dinamizatzaile moduan eta egin genuena izan zen bigarren paserako esan. Bueno, aber superatzen dituzuen atzoko paseko galderako purua. Aber gaitzeaten. Suertez, galdera batekin superatuta zegoen. Baina beherek hitz egiten eta asko izan ziren. Izan ziren pare bat, eta hiru, behintzat isilik gelditu baino, jendeak erantzun du. Entzuleok, esan dakoa, hartuko du tarteren bat, bestelako paseren bat eta gertatzen denean ere, anai film laburraren inguruan aritzeko, hemen Gorka Santestoenek esan digu, nik beti galdetzen dut. Bai, goiuri hori askotan gertatzen da. Bida, Gorka publikoan egon balitz, baina Gorka etzan joan, estrenora. Ez ezin izan zuen, idatzi egiten esaten ezin zula joan, baina urrengo batean, Gorka, nik ere ezin izan nuen, esan ezinekin kontzertua genuelako, beraz urrengoan elkarrekin ikusiko dugu, naizanik ikusita daukadan, berriro oso gustora ikusiko nuke, eta horrela galdera batzuk, eta konversazio pixka bat elkar banatuko genuke. Goizeko 11:24, eta guk proposamen batzuk egin behar dizkizuegu, puripurian tarte honetan, ez dakida nada, nor hasiko den puripurianekin? Goiuri igual zu? Edo Imanol hasiko da? Imanol has da dia. Bueno, beste behin, hasiko naiz ni. Guen gontan, ekarri dizuet pelikula bat, urrengo astean estrenatuko dana ekainak 12an, baino iparraldean jada ikusteko aukera daguna, eta da Steven Spielbergen pelikula berria. 2022tik etzula pelikula ikestenatzen, The Fabelmans izan zen aurreko pelikula, eta guen gontan zientzia fikziozko pelikula bat
estrenatuko du, izena dula Disclosure Day, euskeraz saiatu naiz itzulpena bidatzen, baino, bueno, Dia de la Revelación izango litzake gazteleraz, eta euskeraz jakinarazte eguna, edo, bueno, ez dakit, kasu honetan ez dakit nola izango litzeken, ze, karo, alienak datozela esateko egun hori, euskeraz ez dakit nola itzuliko litzeken, baina, bueno, egia da, gustua ematen dula Steven Spielberg berriro genero hontan ikustea, bazeukan gogoa, beak elkarrizketan esate dunez, bazeukan gogoa berriro gai hau jorratzeko, eta batezek gaur egun inteligentzia artifiziala eta bueno, etorkizuna hain gertu dagola iruditzen zaigun garai hontan, bueno, guandik sentitzezula, bazegola alienai eta estralurtarrei eta buruzko historio bat kontatzeko behar hori. Eta egia esan niri interesgarria iruditu zait, trailerra ikusi dut, ez guaingoz behintzat trailerra bakarrik ikusi dezakegu, baino, ez dakit orokorren iruditu zait badagola bere hasierako pelikuleta bueltatzeko behar bat edo gogo bat, eta familia arteko harremanei buruzko historio bat da, Spielbergek beti ematen dio garrantzia gai honi edo aspektu honi, beti dago baita umeen ikuspuntua oso presente, pelikula hontan ez dakit oso presente egongo da, mitza trailerren ez dauka garrantzia hondik, helduek dute garrantzi gehiago, baino orokorren familia arteko harreman hau bai mantentzen da, eta ikuste dugu baita nola Hamleteko ekoizlea izan zen, eta Hamleten baita badagola garrantzi hori, ez, familia arteko harreman horietan. Orduan, bai, gogoa daukategi esan pelikula hau ikusteko, eta pixka bat jakiteko zehazki ze iritzi aldaketa dauken Spielbergek gai honen ingurun. Hori, azkeneko urte askotan bai jorratu da estralurtarren gai hau, beak baita jorratu da asko, eta iruditzen zait interesgarria izan aldala. Eta batez ere, kontu neukita, bere azkeneko lanak ekoizle bezala izan diela, baina azpimarratu nahiko nuke, bapaten, intzula zerbait niretzako izan zela oso berria, intzula Mumford & Sonseko abeslariak aterazun disko bat bakarrik, eta bere bideoklip bateko, bere bideoklip bate zuzenduzun Spielbergek, Mobilakin. Eta iruditzaiten oso interesgarria, eta edozeinek ezin du esan, zure bideoklip bat grabatu dula Mobilakin Steven Spielbergek. Orduan, bueno, egia da ibili dala gauza ezberdinak iten, eta guain berriro kako txarten bueltatu dala, hori, zientzia fikziozko pelikula bat zuzentzea. Secrets. Hemen Imanolen proposamena, dagoeneko iparraldean esan dugu ikusgai dagoena, Frantziar estatuan ikusgai, Espainian ekainaren 12an estrenatuko da zinemetan, nik bilaketa egin dut Imanol, eta uste dut, azteko onartzen dela errebelazio, eta bestela agerkundea ere, badela nolabait gai erligiosoetan edo erabiliko litzatekena, eta uste dut kasu honetan badula gehiago hortik, akaso ezagutaraztetik edo ez ustean gertatzen den zerbaitetik, baina bueno, dantza horretan, nik agerkunde eguna edo revelazio eguna, bezala uste dut itzuli ditekeela. Jatorren edo zuzenen. Dei, ez? Bai, eguna. Bai, errebelazioaren eguna edo agerkundearen eguna edo, horrelako. I hear it's gibberish, I can't understand it. And I can. Hemen Imanolen proposamena esan da bezala, errebelazio eguna, agerkunde eguna, Revelation Day hori, eta tira, proposamen gehiago ere baditugunez, Eneko, zure txanda izango da. Ados, biranik gaur ekarri dudana, pare bat urte baditu dagoeneko, baina nahiko berria da, nik ustet, oraindik ere, eta film honek izena du segundo premio. Ez da beldurrezkoa, lasai, gaur goizan Junek esan dit, beldurrezko bat ekartzen badezu, hile egingo zaitut. Olako zerbait esan dit. Bai, gutxo bera, bai, ez da? Izan daitezken ere hitzak. Bai, nik uste horiek izan dira. Baina, gaur segundo premio filma ekarri dut, film honek kontatzen du Los Planetas musika taldearen fikziozko film bada. Ze esan nahi dut fikziozko film bat dela esaten dudanean, bere historiako gertakari batzutan oinarrituta dago, baina etzen horrela gertatu. Eta filman hasieratik esaten dute, adibidez, hau etzen horrela gertatu.
edo agian bai, ez dakigu, ez da inor gogoratzen. Eta, bueno, bada hor pixkat fikzioaren eta realitatearen arteko beti saltoka ibiltzen diren gertakariak. Eta Los Planetas musika taldearen inguruan oinarritzen da, ezagutzen ez duenarentzat izan zen 80. hamarkadako indie rock talde bat Granadakoa, eta historia hontan oinarritzen da behaien 3. diska atera urretikako behaien arteko barne gatazkak, diska horrek izena duela Una semana en el motor de un autobús, okerz baldin banago, New Yorken grabatu zuten, eta historia da nola, taldekideen artean nola zegoen, liskarrak, nola taldea zegoen, austear ia, amodioa, drogak, barneko, eta hor bada barne gatazka batzuk, filmean zehar ikusten direnak, eta horrekin hori dena gertatzen ari den bitartean joaten dira New Yorkera behaien disko berri hori grabatzera. Eta niri egia esan, pelikulak, nik Los Planetas musika taldea ezagutzen dut, naiz agian munduko zalerik handiena, baina niri asko gustatu zait film hau. Ze, baditu, esan dugu, fikzioa eta realitatearen artean salto egiten dula, baina badu aldi berean ere fantasiazko ikutu hori ez. Adibidez, gehien bat, taldeko kide den Florent, okerrez balimanago, bazuen garai horretan heroinarekin eta beste hainbat sustantziarekin arazak, eta horra adibidez ikusten da, badu fantasia ikutu bat, eta ez dakit iritzen zait, badela modu bat, baita, bagian ikusten, ez dakit drogak askotan ikusten dira gauza krudel eta zikin bezala, eta iritzen zait horrekin ez da garbitu agian hitza, baina beste ikuspuntu bat bilatzen saiatzen dela fantasiatikan eta errealitate ez horretatikan. Eta niri hori, bitxia iruditu zait eta personalki ere gustatu zait. Eta orokorrean filma esango nuke, niri hori asko gustatu zaidan film bat izan dela, badu humorea, badu gauza pila bat, baditu baita esaldi asko esaten dezula, ze esaldi ona, baina nik enuke nire egunerokoan esango ez. Eta hori ere bitxia iruditu zait, eta hori nire gaurko gomendioa. Gainera, ikusgai dago Movistar Plusen eta RTV Playen. Beraz publiko publikoki ikusi daiteke, hau da, ez da plataforma bat ordaindu beharrikan ikusteko, ordainduko dugu gure zergen bitartez beti ere, ez? Ordaintzen dugu, baina hori, ordainduta dago. Ordainduta dago, dagoeneko. Baina, ikusi daitekela, RTV Playen, eta gainera, bitxia iritu zaitze jartzezun 2026 arte. Eta ni, bale. Oso espezifikoa, ez? Ez dakit. 2026 arte. 56 arte, bueno. Izango da kontratu, irudi eskubide kontratu 25 urtekoa dela, eta lehen urteko, ez? 2024an egin bazen, 2025an hasi, eta ez, 30 urte izango dira. Ez, 20 urte. 20 urte dira. 20 urte. 56 arte, denbora dakazue, eta bitartean, segundo premio filma ikusteko. Celebrar los 27 grabando el mejor disco del mundo. Yo no. En esta historia, yo soy la que no está. Hoxe, segundo premio, Nekoren proposamena ere, eta esan da bezala, RTVN ikusgai duzuena, hori ziurrenik Espainiar estatutik, iparraldetik, esango nuke, beharko duzuela bestela sartu, ez dakit IPek funtzionatuko duten berdin. Ez dakit, baina alare, okerrez bali malo, Movistar Plusen ere jartzezun ikusgai zegoela. Ez dakit, beste herrialdetan, plataforma, adibidez, Ipar Euskal Herritik sartzeko, nola izango den plataformena. Behiratuko du, biztazatako dio ze, pieza honek Espainiar Telebistaren finantzaketa eta produkzioa horrelako izan da, batzutan igual irudi eskubideak ere mugatzen dira estatu barrura, edo bestelako kontuak askotan gertatzen da ere Euskal Telebistako saio bat edo kirol emankizun bat ikusi nahi kanpoan zaudenean, eta horretarako ez daukazu, irudi eskubidoien mugatuta daudelako lurralde batzuetara eta horrelako kontuak, baina tira batera edo bestera, ikusteko aukera izango duzue. June, Juri? Helduko diotenik. Nik La Bola Negra pelikula zitzegin nahi dizuet, nahiz eta oraindik ezin dugun ikusi, ez delako estrenatu, eta gainera asko itxaron beharko dugu. Ze
aurre ikusten da urriaren 2 buelta horretan egingo dela estreinalde. Orduan, zergatik ekarri dut La Bola Negra? Bueno, azkena asteetan, zer esana eman duelako pelikula honek. Javier Ambrosi eta Javier Calvo dira zuzendariak, Los Javis bezala ezagunak, eta Kango Zinema Jaialdian estreinatu dute pelikula. Eta horregatik azken egunetan entzungo zenuten agian La Bola Negra kontzeptua, eta horregatik ekarri nahi izan dizuet izan ere, jaso dutelako Javitarrek edo Los Javisek zuzendaritza onenaren saria kango jaialdi ospetsuan, eta bueno, kontatu dutenez oso pozik daude. Eta gainera, uste dut 18 minutuko txaloaldia jaso zuela pelikulak. Badakizue kango jaialdiko ohitura bihurtu dela olako zerbait neurtzea pelikularen arrakasta txalo kopuruen arabera, luze iraupenaren arabera, eta pelikula bat estrenatzen dute, eta kredituak azaltzen dira, eta ondoren jende hasten da txaloka, eta duela urte batzuk zen, 7 minutuko txaloaldia egin diote, John Travoltari, ez dakit, orain ja uste dut eskuetatik joan zaigu, Dena bezala, eta 18 minutu aipatzen dute, ez dakit benetan 18 minutu izan ziren, ez dakit 18 minutu dietan, gauza askotarako denbora ematen du, baina antza denez, txaloei begiratuta behintzat, arrakastatxua izan zen pelikula hau, eta esan bezala asko falta da estrenatzeko, eta asko falta ikusteko, baina jakimina badago, eta zeri buruzkoa da La Bola Negra, hainbesteko arrakasta izateko. La Bola Negrak kontatzen ditu 3 gizonen historiak, 3 garai desberdinetan, baina 3 historia horiek nolabait elkarlotu egiten dira, ez? Pertsonaietako bat da 1932an kokatuta dago, bestea 1937an, eta bestea 2017an okeraz banago. Eta, 3 gizon homosexual dira, eta beraien bizitzak, esan bezala, elkarloturik daude, nolabait, ez dakigu oraindik nola, ez? Zergatik La Bola Negra izan burua, abiatu direlako Federico García Lorcak amaitu gabe utzi zuen obra batetik, eta obra arkizena zuen La Bola Negra. Eta orduan hartu dute lan hori, nahiz eta 4 orri soilik dauzkan, badakize Federico hil egin zutela, 1936an, eta orduan ezin izan zuen lana bukatu. Hori da abia puntua, baina kontatu digutenengatik, eta kanen ikusi ahal izan denagatik, ez da Federico García Lorcari buruzko biopik bat, ez? Oraintxe duela aste batzuk Michael Jacksoni buruzko biopika zaritu ginen. Hau ez da Federico García Lorcari buruzko biopikat, baina abia puntua badela Federico idatzi zuen obra hori, eta amaitu gabe geratu zen obra hori, beraz, uste dut oso interesgarria izango dela, landuko dituela homosexualitatea, landuko duela zaurgarritasuna, bazterkeria, gerra, memoria, eta ni gogotsu nago, jakin nahi, eta zer gertatzen den. Ez da komedia bat, Los Javisek egin izan dituzte, agian bereziki ezagunak egin dira, Pakita Salas bezalako lanak egiteagatik, eta Pakita bada komedia bat, ez? Baina, beraiek ere, oraingo honetan beste helduleku batetik hartu dute historia hau, eta, ni behintzat gogotsu nago ikusteko ea zer ote den, eta ez dut aipatu, baina aktoren artean Gitarrika de la Fuente musikaria dago, hau dela bere lehenengo pelikula bateko aktuazioa, badago Miguel Bernardo, eta Carlos González, bereiek dira uste dut 3 gizon protagonista horiek, baina gero agertzen dira Lola Dueñas, Penelope Cruz, edo Glenn Close, edo baita Albert Pla. Pixkat denetarik bildu dute hemen, eta ni behintzat ikusteko gogotxo. Hementxe Goiuriren proposamena, eta, oraindik June, zure ere entzungo du? Nire proposamena da Heated Rivalry, gorroto detzori, eta horrekoan ez dut esango berriro. Maske Rivales gaztelaniaz, justu aurreko batean lagun batekin hitz egiten telesaio honetaz, eta biek esaten genuen Rivalry hori esatea ezinezkoa dela. Euskaraz izango litzeko horrelako etxai sutsuak edo horrelako zerbait? Ez? Heated beroak egiten dio referentzia bi gauzei, ez? Batetik bero erotikoa, baina bestea bero de... etxaiak dira. Nik esango nuke, horrelako zerbait izan daiteke. Da Movistar Pluseko telesail bat, 6 atal dituena,
eta tal bakoitzak 50 minutu inguru edo irauten ditu, eta bada pixka bat Goiuriren aritik gaur egunera ekarrita izan daiteke, ze homosexualitatea da gai nagusia kasu honetan. Kontua da, hemen ikusiko ditugula Hudson Williams aktorea eta Connor Story aktorea, Shane Hollander eta Ilya Rosanov pertsonaiak antzezten, eta hauek dira izotzezko hokeieko bi izar. Biak bata bestearen aurkako eta erabateko etxaiak direnak, bakoitzak talde ezberdinetan jokatzen duelako, eta daudenean beren bizitzako edo kirol momentuko gorenean, batean elkar ezagutzen dira, eta hasten dira konturatzen bata bestearen gandik, lehenik eta behin bada oso harreman sexuala hasieran, eta gerora pixkanaka maite mintzen joango direna, eta aurregin behar diotena mundu erabat heterosexual eta gizontasuna bilduta dagoen hokei eta kirolaren mundu guzti honi. Bide honetan zehar egia da telesaiak, niri asko gustatzen zait kriston saltoak ematen dituela, ze ikusten dugu ze luzea den bidea gauzak onartu arte eta pausoak ematen ausartu edo ausartzen diren arte, doazelako denboraldi ezberdinetan zehar eta pixkanaka dijoaz pauso ezberdinak ematen, hasieran bakarrik dira hotelean elkartzea, mezuak elkarrekin, ze bakoitza hiri ezberdinetan daude, bate Bostonen eta bestea esango nuke Kanadan, Toronton dagoela. Orduan, bada oso bide luzea non doazen elkar ezagutzen eta pixkanaka maite mintzen. Asko gustatu zitzan telesaia egia esan, ulertu dezaket hasiera batean ematea bakarrekan sexuala da beraien arteko harremana eta ez du ezer gehiago garatzen, baina aurrera doan enean konturatzen zea ez dela horrela. Bada oso interesgarria azkenean, nik esango nukelako hau ere gaur egun pasatzen den zerbait dela, jakin nahiko nukenik zenbat kirol nagusira junez, futbolean, zenbat futbolari homosexual dauden, ez dutenak ausardiarik euki edo ez direnak eroso sentitzen mundu horretan haien orientazioa kontatzeko edo dena delakoa. Orduan, bada oso errex ikusten den telesail bat, oso gai interesgarria eta zaila daukana, ikusiko dugu ere tartean beste bikote bat ere, orduan oso interesgarria dena, eta honekin lotuta, aipamen txiki bat egitea ere, orain, beste era bateko, baina izotzezko jokeiarekin lotura daukan ere telesail bat atera da, Off Campus izena duena, eta telesail hau bada gehiago adolescentziako telesail bat, unibertsitatea eta unibertsitateko izotz jokeia, baina gomendatzen dut, nik bi aldiz ikusi dut, eta egia da lehenengoan gauzatzuetaz konturatu nintzen, bigarrenean oraindikan eta gehiago, eta aurrekoan lagun batekin komentatzen, bada adolescentei egindako telesail bat, non konturatzen zean ze gauza txar edo toksiko ditugun barneratuta eta errex, pentsatzen dugun gauza txar horiek gertatuko direnak eta ez direnak gertatzen, bada nerabei egindako telesail sano bat, non harreman ezberdinak ateratzen dien, badela, hemen ikusiko da pertsonaia ezberdina, baina pertsonaia protagonistak abesti bat sortu behar du, mutil bati laguntza eskatuko dio, eta gehiengoen pentsamendua bada partiturak hartzen dituenean eta bere egelara eramate dituenean abestia lapurtuko dio. Edo, mezu bikote harreman batean mutila urduritzen hasten da, ez diolako mezuei erantzuten, eta espero dezuna da, elkartzen direnean Jesu Kristona montatu behar dio, eta Kriston bronka montatu behar dio, eta ez dia gertatzen. Eta zoaz pixkanak aurrera egiten, eta konturatzen zea zebarneratu ditugun hainbat toksizidade harreman ezberdinetan, lagunetan, lankideetan, eta bikoteetan, eta telesail honek pozten hau nerabei eginda egotean, nerabentzako eginda egotea, eta ez horrelakoak izatea. Beraz, kasu honetan bi telesail izotz jokeiaren inguruan, biak gai antzeko tiraka, baina ezberdinak direnak. Ikusgai daudenak? Hitler Riverri dago Movistar Plusen eta Off Campus Prime Videon. Ados, hortxe Juneren proposamena entzuleok, eta 5 minutu falta ditugun honetan, ona Nerea.
esta maldita guerra de Hitler se acabe. Fatih Akinen pelikula bat da, zuzenari alemaniarra da bera, baina turkiar jatorrikoa eta bere aurreko pelikuletan badabat bereziki al otro lado bezala iritsi zena Hego Euskal Herrira, ez dakite izenburu alemanieraz nola zuen, baina bertan alemaniar turkiar harreman horien inguruan eta aritzen zen, nolabait oso biografikotik, haren arbaso eta tiraka, eta kasu honetan gaur gomendatu nahi dizuena eta zinemetan ikus dezakezuena, Euskal Herriko bai iparraldeko eta bai hegoaldeko zinemetan dagoen pelikula da Amrum Irla. Amrum Alemania mendebaldean dagoen irla bada, irla frisioetan, Danimarkaren kostaren azpikalde horretan, eta bertan kasu honetan Fatih Akinek bere bizipenak berak ez, Hark Bom zuzendari, gidoilari eta aktorearen historia horiek baliatu ditu, eta haren haurtzaroko egiazko kontakizunetan oinarretutako pelikula bat da. Bertan entzun dugu lehenengo esaldi hori trailerrean ez da, bigarren mundu gerraren azken txampa horretan, bada ume bat Amrum uhartean, ez dena, gerraren eta nazismoaren salbu, eta udaberrian, gerra bukatzeko oso gutxi geratzen den horretan, Nanin izena du protagonistak. Han bizi da, 12 urterekin, ez da egite, itxasuan fokak izatzen, arrantza egiten, eta bere amari laguntzen, baserrian aita itzultzen den bitartean, aita gerratik itzultzen den bitartean. Eta badu lagun bat, Herman, arekin oso lagun dira, baina pixkanaka bakea iristen doa, gerra bukatzen ari da, beste erronka batzuk gertatzen doaz, eta, bamen gertatzen da Kaminetx moduko bat ere, nun Nanin sartzen den olako krisi bat, eta bere bizitza pixka bat hankazora jartzen den, askoz gehiago ere, ezin da kontatu. Oso pelikula interesgarria da, paisajistika ikaragarria duena, irla bera oso ederra delako, oso irla berezia da, baina batez ere oso pelikula intimo, oso pelikula leuna, oso pelikula minimalista. Uste dut, nik zuzendari honen bakarra ikusita daukat, aipatu dudan al otro lado hori, eta desberdinak badira ere, badago esentzia hori nolabait horre amankomunean, eta oso pertsonaia gazte hauetan, nerabe zaro atarian doden pertsonaia hauen bizitzetan kokatzen den pelikula. Kanen izan zen joan den urtean, arrakastaz kritikari agokionez uste dut saririk gabe, baina zinemetara iritsi da, eta ikusgai duzue, La Isla de Amrum bezala iritsi da hegoaldera, eta hemen aipatu bezala, gainera ikaragarrizko lan aktoralarekin, Diane Kruger, Laura Tonke, eta umearen protagonistaren lana egiten duena, Jasper Billerbeck nik enuen ezagutzen, uste dut bere lehen lanetakoa duela, 12 urteko paper bat egiten ari den horretan, behintzat nazioarteko zinean, baina benetan pelikula gomendagarria, eta uste dut, oraintxe karteleran dagoenetik, bereziena edo, nik behintzat ikusiko nukena, hortik gomendioa. Eta guardiko 12etarako minutu terdi falta den honetan, agurtzen ere hasi beharra daukagu. Beraz, Junior Romatete Ibarguren, datorren astera arte. Eneko Iturbeta Mendi, zu laizter arte, bihar arte edo? Bihar arte. Hori da, Imanol bihar arte. Agur. Eta Goiuri, bihar arte zuri. Entzuleo goizeko 10:00 hementxe izango gara zuekin bigarren kafea hartzeko prest. Bien bitartean, gozatu astelenarekin. Ze astelena dario, gaurko egunari hori ezin ukatu. Badago, ez da, astelen giroa, eta guke gureari eman beharrekoa behintzat eman diogu dagoeneko. Gainditu dugu nolabait egin beharrekoa, eta orain zuei agur esatea besterik etzaigu geratzen. Esandakoa zaindu asko, eta bihar entzuko dugu elkar, eta ikusiko dugu elkar, zuek gu bai, guk zuek ikusteko arazo gehiago dauzkago. Aio! Keep calm and bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea,